Duela ja bueno, 5 urte, irakurri genuen periodikoan elkarrizketa bat, Iruñeko 2 neskei, horiek irekita zeukaten Rirrit bar Iruñean, irakurri genuen elkarrizketa eta oso ideia polita iruditu zitzaigun, ez? Eta orduan, pentsatu genuen, goazen neska hauekin hitz egitera aber zer kortatzen duten, eta junginen Iruñea. Eta, hor pixka bat enteratu ginen Rirriteko sarearen inguruan. Eta hasi ginen pixkat begiratzen, eta orduan ja frankiziakoekin jarri ginen kontaktuan, eta animatu ginen. Beste hau bigarren eskuko liburuako denda da, orduan hemen bakarrik bigarren eskuko liburuak sartzen ditugu, orduan hori da bereizten gaituena Donostiko beste liburu dendekin, ez? Eta gero bigarren eskuko beste liburuekin konparatuta, hemen daukagu dana zailkatuta, adibidez, eta nahiko txukun izaten saiatzen gara, eta zailkatze horrek asko egiten du. Hori da nik uste ematen duen alde guztia, ez? Beste bigarren eskuko liburu dendekin konparatuta, ez? Normalian jendeak ekartzen ditu, edo baita ere deitu egiten digute haien etxetara joateko, eta guk erosi egiten ditugu liburuak, ordaintzen dugu 20 zentimo liburuko, eta beti egiten dugu bereizketa bat, ez dugu dena hartzen, beti begiratzen ditugu liburuak egoera honean dauden, edo ondo sartzen dien liburuak beste batzuk badakigu ez diela salduko, orduan horiek ez ditugu hartzen. Eta, horrela, orduan jende asko dator bere liburuekin, hori, ez dituztelako sakarretara bota nahi, edo nahi dutelako norbaitek haiek izandako liburuak beste eskuetara pasatzea, beste bizitza bat ematea liburuei. Ez dago profilik, honea dator, ez dakit, mota guztiko jendia, gazteak, zaharrak, ez dakit, danetikan emakumeak, gizonezkoak, ikusten dugu oso mota ezberdinetako jendia honea dator, eta ez dago perfil bat, gu hori ere ohartu gara. Nik adiz daukat, gogoan daukat gazte bat edo hori zela duela urte pare bat edo, eta ez naiz gogoratzen oso ondo ze liburuen bila zetorren, baina euskarako gramatika bat edo horrelako zerbait baina zen liburu zahar bat. Eta justo kasualidadez biltegian genuen, ez? Eta atera nionian hain pozik jarri zen, esan zian, besarkada bat emango izut, eta hain pozik nagoen, eta orduan hori besarkada bat eman zian, liburu hori aurkitzeagatik, ez? Zera mazke, denbora hori bilatzen eta justo hemen aurkitu zuen, ez? Orduan, ikusten dugu, hemendik jende asko oso pozik ateatzen dela, gero liburuak dira oso merke, eta gainean daukagu prezio bakarra liburu guztientzako, dana balio du 3 euro, edo gutxiago, depende zenbat liburuak eramate dituzun, eta dana berdin, da mortadelo bat, eta ez dakit, Las 1001 Nocheseko edizio polit bat baita ere, orduan eraman dezakezu oso, altxor batzuk, eraman ditzazkezu oso presio honean, ez?